bola horietatik tiraka. Ingo duguna da, kinoa eta kakao trufa batzuk bananaz beteak. Aukera bat, ez da aukera. Bai, gaur egun nik uste dut, errezeta hau inaldozu baita hartatxikiakin, mijoarekin, nahi bezu, arrozarekin, baina, bueno, kinoa nik uste dut badala interesgarrian zebalba, ze azkenean, bueno, hidratua baitu, baina proteina pila baita, eta gaur egun modan dagoen, ez da dezagun, osagai bat da, eta joku ematen dira. Gero botako izkidu datilo batzuk, horrekin ja azukrea, datil eta banana moduan jungo da, kakao pixka da, txokolatia azkenean. Hori, da. Eta hau kakaoa da, bakarrik hau beraz mingatza. Gero olio pixka be koipea behar du gorputzak, danak uste hemen beti koipeari garraiten dute, baina koipea hartu behar da baita. Hori, koko olioa gainera honek gero gorputza, ze koko olioa daukana da, osten denean gogortu iten dela. Orduan, eta gero, intxaur batzuk erabili alditu, kasu honetan nik anakardoak erabiliko ditu. Aldatzeko pixka. Intxaurrak nuen beste behin, baina anakardoak jarriko ditu. Zatik, etxean euskalako eta esan dela. Anakardoa sartuko izket, eta listo. Bale, kinoa nola, bueno, behin baino gehiago, eta ningo indugu, baina ez dakien antzako kinoa nola in. Beti, komenigarria da garbitzea pixkat. Uretan hartu, 2 aldiz uretatik pasa, eta ez da jarri arraskan azpian eta listo, baizik eta uretan garbitu esaten dugunean da, hartu, eta ikusiko zuen, pixkat, nola ura zikina modu neogatzen da nolan hori hautz pixkat izaten dute. Orduan komeni izaten da, pare bat pasadero lan urakin eman, eta garbitu kinoa. Berriro, pasa, eta 2 aldekin nahikoa da. Eta gero, badagoela da, nik sarteite pasatuko ditut, pixkat tostatu ingo ditut, baina hori da aukerakoan, izan ezkero bai, ero bestela ez. Beraiek, bueno, esaten dute adituek, ni aditua naiz hontan. Orduan, komenigarria dela, holako gorritu bat ematia sartaian, olio gabe ezer gabe. Eta listo. Beste batzuk usten dute, beratzen usten dute, bagarrunak eta izango bazia moduan. Azkenean, nik uste dut dena bezala. Gustoko. Eta denbora, eta 10.000 truko daude, bakoitzak, gero maizu bakoitzak bere izango dizu. Eta, baina, bueno, nik uste dut, irukin. Paiak aspaztan dana, ez, bakoitzak... Eta noberan etxekua hobena. Eta amamana, beti amamana, hori gozuena, hori gozuena. Bueno, kontuz. Eta ni zuentzak, bueno, lana daukat. Aurrena... Horretin beharko dugu, itzeitia zen parte. Aurrena, anakardoak sartu hemen, hau zabaldu lan. Eta eman egurra eta txikitu. Gero, datilak, bai. Eta, behitu maita, datilak erriki mozten baitu oso, hobeto, holan errexau gero txikituko die. Bueno, 3 egunetan ja geratu nahi, ni 3. egun hor blokate egin. Hor, eta hor. Eta hemen, egurra eman, bildur barik, heldu akatxarro. Txikitu hor, egurra. Vale. Eta. 3 egun nola egiten dituzu, gelditu gabe, ez da izango hori gelditu gabe. Hor, bueno, bakit nik tarte batzuk badauz ezola, derrigorrez antolakuntza jartzi izuela gelditu inmarzaetena, ez? Batzutan, baina antolakuntzan arabera izaten da, estrategia izaten da? Estrategian parte da, azken finean talde bakoitzak. Normalean estrategia izaten da esparetea, ez? Ez gelditzea. Hori izango zen ona, hori teorian hori izango zen ona, ez gelditzea, ez? Baina hori ez zinezkoa, azkenen 3 egun gelditu gabe zinezkoa. Bai, azkenean elo apurren bat inbiozu. Bai, 3 egun. Bai, orduen transizioa atara haietan zarenean, ba beti deko zor tartetxo bat, ba igual ropa aldatu, zeo zer jan, eta hor zauz, ba, bueno, leku batzutan aldanik eta gitxien, baina batzutan igual tranquil hartzean dozu, eta, bueno, pasen apur bete goten. Bai. Guk adibidez, lo normalan iten dugu bidean. Transizioetan da, jantzi, jan, urten, eta gero, ba, bueno, edozein lekutan gelditu eta lo? Bai. Ze berez, transizioa dan tokian hor baukazue izango dituzu amaka batzuk, ero zerbait baukazue prestatuta loiteko goten da? Normalen trantzizioa, leku itxi bat baldin bada, izaten da frontoi edo kiroldegi bat. Bai. Eta bertan, dakaztu aukera, han eukitzen ditu gure maletak eta organizazioak eraman dizkigu. Eta esteria eta zaku bat hartu, eta angel ditu zaitezke, igual, ordu erdiko siestatxo bat iten. Eta bestela bagaizkak esan duna. Azkenen mendiko bide baten bazterren gelditu, eta antxe ordu laurdeneko siestatxo bota. Bai, bueno, batetik bai, bestetik besteak ez ikusteko lo zauzela, eta, bueno, hor estrategia bai zer ikusi handi edeko, orduen, bueno,
Besteak segun nositen haurien lo, bueno, horre emoten dauzet, baina... Baina horrekin de jokatzen. Baina bai. Eta lo esaten dugunean, bueno, izin aldire ordu laurden, ordu bete, gehien ez jota. Eta... bai. Edo zen bazterretan, begiak itxi pixkat, eta... Eta segi berriro. Bai. Eta besteak ez dakite geratu zaeten, ero ez? Bakitean ez zaudetela, eta orduan ja urduri jartzen dira, bai, ez? Orduan, bueno, hori izango zen osmoa. Bai. Gertatu daiteke alderantzizkoa ere, bai. Gu bide bazter baten lotan gelditu, eta lotan gauden tarte hortan, atzetik datorren taldeak aurreatu. Azkenen, askotan ez dugu eukitzen bata besteakiko erreferentzioi. Ez dakigu zenbat aurreti doazen, edo zenbat atzeti doazen. Izan lehike ordu laurden aurreti doazela, ordu erdi aurretik, orduan ba. Eta, ze distantzi bukatzen dira egiten, hiruguneko lasterketa baten, azkenean? Ze horre... Bueno, hor zer ikusean diedeko desnibelak, bizikletan zenbete tarteko zu, nuku ez dakit, abidez aranekoan uste dut urtein jakuzen, 250 kilometro edo. Bai, kau, bizikletan egiten duzuz tarteak, baina bai. Bizikletako etapa bakar baten 1 kilometrotik goren genitun, adibidez. Trekinak baita luzeak izaten dira, kilometro mordoa sartzen da. Kilometrok eta desnibela. Eta hor, taldeak zenbatekoak izaten dira normalean? Hola, 3 eguneko lasterketa batean. Gutxinez zenbat izan bezalete? Lauko taldeak. Lauko taldeak. Lauko taldeak eta emakumezko bat derrigor. Derrigor bat gutxinez. Normalean bai, badauze, lasterketa batzuk ez dana behar, baina normalean behar izten da bai. Eta hau nola entrenatzen duzu? Geratzen zaite ero bakoitza bere aldetik, eta gero ja lasterketa gunean geratzen zaite bakarrik? Normalen bakoitza bere kaxa entrenatzen da, bazkenen... Euskal Herriko punta ezberdineko gea. Bai, bueno, Euskara gati nabaritzen da, bat Bizkaitarra, Arratialdekoa, eta zu Ibarrakoa, zara, ez? Eta beste bi taldekidea nungoak? Ba, gero dugu Beñat Ibarrakoa, Aron Laudiokoa, Aitz Ondarrutarra, Gasteizen bizi doi, baina bueno, Ondarrutarra izitez, eta Imanol Elgoibarrakoa. Eta WhatsApp talde aukingo duzu, eta hor geratzen zari horrekin. Bai. Beste talde bat gehiago WhatsApp. Bueno, guardo horretan formal gabiz, nahiko... Ez da gule lokeririk egin duten. Bakarrik hori, ez da bideo tondorik eta lokerik. Bueno, hemen, eta gaina deko lan, albendo luzin bat, nik uste lan, gustauta. Ba hemen, ura daukat doblia, batzuk doblia jartzen diote, beste batzuk bat botatzen badiu kinoana, bat terdi uranak, horbe, bakoitzak bere teoria, nik bi botatzen diot, holan, biguna beratzeko. Eta baina hau, ur hori bero dau. Bai, baina hotzien inalda, arroza izango esan modu, hotzetik, ero ura irekitzen dagoenetik, nahi dozuna. Eta honek gutxiko gara, arroza bezala, 15 minutuan egosita goten da. Ez dio bota, ikuste duzu ez gatzik, ez zer, azkenean gero gozoa ingo du. Erabiliko gai nuke gero ensala bat egiteko, gatz punta batero bota hor, eta listo. Eta honi gero ikusiko zera, aritxo batzu moduan ateako zaizkio, erolan erdi transparente moduan geratzen da, eta ari bat ateratzen zaio. Hori izaten da puntua ja jakiteko, listo, inda dagoela. Baina bestela, zurgatu ingo du, neurri honekin ingo duena da arroza bezala. Zurgatuko du ura, eta baina nik iten duena 5 minutu hasieran ezer gabe, tapa gabe, eta gero beste 10 taparekin. Eta listo. Bien bitartean joango gara, datila bota bertara, ez askatu, dana bertan ingo du. Eta, txikito. Justo, ondo moldatzen zela zu aparatuekin. Bai, behin ikizite dana fasile, ez? Emon egurre, emonen bildurrari, gehiago, tope. Tope, oin. Audio... Ez da urtengo egaz, ez? Ez. Larri, Olako motortxua jarrizkero bizikleta Bai. Baten batek igual ukingo da, horri izkutuen, Horre! Hori da. Bale? No agatuan, hor? Emone, topera. Hori, hola. Estrategiak badaude, nahi dezan norbait taldekide bat nekatuta dago, bizikletan zoazte. Badago kera, soka bat bota, ero laguntzeko taldekideak, hori egiten da? Bai, Hemen azkenen talde lanan parte da. Bai, ez? Kontua da, lau batea jutean. Bai, hau talde kirola da. Talde kirola da, eta txenean holango karrera luzeetan beti dauz momentuek bata edo bestea flojo txau dauena. Eta dan hori toketan jaku... Etxeko lanak ero indituen, ero ez besteak, ez? Bueno, dan hori toketan jaku normalean. Naizta etxeko lanakin, azkenen 3 egunetan, oztetu bajoiak, edo berriz edondo, berriro bajoiak. Bai, eta sortatu alda lehenengo egunean bat ibiltea, urrengo egunean beste bat egitoketea, orduen, bueno,
Baina hori politia bada, ez, azkenean, ez? Ze hor azkenean, burua behasko egiten du, eta beste animatu beharra, eta eukingo dituzuen momentu batzuk, esatu zeiten honik hau, eta beste animo, eta junai popatik hartze utzi paken, da tensio, bueno, ez da gita horren bestaino, baina... Gu ez da gitu, bueno, Maitanek igual ni baino gehitxo hau indauz horritan, eta nik uste gure taldean ezaguarrietako bat hori dela, nahiko lagunek garela, eta momentuz ez dugu haukin Holango kristorik, igual Maitanek bainatek igual apurek ego, niri atxeko kontu ditire. Eta... Baina holako gehiago beste talde batzutan, niri toka izan. Azkenean hongo da jende ona batu iten dala, beraien artean, azkenean, igual, baina beraien artean bakarrik daukaten harremana da, raide, esautzen dira, ez dira laguna. Eta guk esan dena, azkenean gu geha lagun talde bat, elkartu gehana, eta bida. Eta nik guztu gure zeretako bat hori dela. Eta besteak ordea, jute madie, iraz, hori batu dien lau makina, esan dezagun, baina, gara, beraien artean gero beste azte olako, eta hau gabe gaizki eta ez da gizzer. Gero beraien artean komunikazio eta konfiantza hori ezan lima dago, alperrik da. Bakoitza bere aldetik juteko. Bueno, kakaua. Kakaua ero kanela. Nik kanelakin be oso goxua geratzen dago, Hau, bueno, txokolateskoak ingo ditu. Koko olioa. Hemen, kilorean baina hobena koko olioa geratzen da. Baina, hau, zainu, hau da, koko. Bai. Nik pio gustatzek. Eta lanak aurreratu ditugu, txorienen etorria, prestauta etorri gara. Eta ikustezu hau da, aritxoa esaten nizuena. Nola aritxo bat atatzen zaio. Egorzita da banean, aritxo bat atatzen zaio, eta hotza daukagu ya, eta hori izango da, dena naztea. Zitxura. Itxura erra, Eta hau, bueno, kirolerako guk, prestatu kirolerako, baina hau baskaldu eta gero lan trufatxo batzu jateko moduan be, ondo, Ez da zetan kirolari izan beharra jateko, Holako gauzak... Hala! Honi kontu. Emon, egurra. Join da nanaztu, emon, tope. Eta gero izango dana, hori ningo gana da. Banana, hartu. Niko helduta, Heldua hobea. Gozagua. Bai, gozua. Eta hau marru egin egin alda baita, Horre masa antzeko bat inda. Nik uste, Naiko. Bai, lagun bat izango zen moden, ez bien. Hau, hartu. Bai, datillak eta aukaten hona da, gero geratzen dela holan itxaskorra moduan, ero. Eta ingo dena, punta kendu, eta, bueno, tamaino oso handikoak ez ditu ingo. Zero hau aguan sartzeko. Eta asmoa izango zen, jatu koplakin. Holan hartu, pixka bat. Eta barruan. Handi ez duan, sartu, banana. Eta gero, bolatxoak. Eta gero hau, inaldo rebosatu kakao tipasa berriro, gero kanela pixkatetik. Eta hau biltzen dituzue plastikoan, eta bizikletan sostenean. Bera. Tamainoa. Bai. Eta hemen azkenean daukazu, bueno, hidratoa sartu dituzu, azukreak, eta niko osasungarri, esan dezagun, bueno, bai, oso. Gaur egun sartzen dituzten barrita gehiena baino, konparatu, zuke indozu, erraza daiken, ikusuzu ez daukala inungo misterioik. Eta hau, arrozakin behin alda, ero hartatxikiakin, ero nahi duzu nahi. Orduan, jarritxuko lanian, eskua zikin jo pixkat, hori eskua zikintzea. A ber, horre, lokatzakin da zikinduko ituzue bai, hainbatetan. Batzutan bai, tokotainak batzutan. Bueno, niarte egizurta gukin dugu, nik uste lenguan pentsetan, raiz oso gitxitan euria indozku, Bai. Lupetza bai hartu dugu igual, baina gu busti... Guraldiak suerte haukin dugu. Eta Euskal Herriko Ligan ez da normala iziten, Bai, ligan, ze garaitean izaten hemen Euskal Herriko Liga? Normalen apirila bukaera ingurun hasten da, aurten maiatzen hasi zen. Hori da, maitaneagoan sartzeko... Haundi xamarra atera da bai. Nire aztut erakutsi behar. Bidugarren eguneako. Bai, eta? Eta azaro ingurura arte. Eta zema lasterketa dira hemen, ero hori? Bueno, urtean arabera. Ni hasi nintzenean, ni uste taldekoa ni hasi nintzena lehenengoz. Eta gu arratiko lagun batzukaz, bueno, Espainiako txapelketatara joaten gintzezan. Horreko gota laburduko probak iziten ziren, nire ikusten da, ez nordan narratikoa. Nera gainditu da horrek, Arratien txekarra, baina. Bolak, bintzen. Bolak,
Ba hori, eta zigintzezan urrutia begintzezan, ez? Eta gane 24 ordukoak zirean, eta, bueno, bi gehi bat zan, beste hor, aukera iziten da, 3 dan aiteko, edo espabere sekzio bakotza 2 pertsonakin, eta batek deskantza balda, orduen, bueno, pues beste aukera bata, ez? Aventura gehitzean dana. Bueno, beti horteko pare bat ordu deskantzetako, eta... Eta hori, beti oso urrin joan begintze zela, ez dakiz zer, da, bueno, hemen inguruko jente bat azigintzen batzen, eta josuz da, segeitik ez dugu bakotzak antolatuten bat gure inguruen, eta holan, bueno, pues danoteko aukera joateko, eta bueno, holan hasi zen Apurret Euskal Herriko Liga. Orduen, bueno, ba, urtero batek antolatuten da, lan asko da, mapak guk sortuten duguz, eta, bueno, hemen ikusten da, ez, guk pista guzti horrek guk inin duguz, GPS aldean, gero ordenadorera joan, eta bueno, programa berezi bategaz basartu. Eta orduen, bueno, lan asko da. Orduen urtero baten batek falla egiten da, aurreko urteren baten indauen baten batek, Bai, erosien lasterketa antolatzea... Baina gitxi gora bera, iziten dire, 6-8 proba iziten dire. Aurten adibidez 7 proba izango dira. Bai? Ia 8 izan zian, hortxe. Bengo duguna da, batzu jarriko joan plater baten, txurian. Nireak ez ipini, Bai, baina zein duzu, txapelketa zuen artean aber zeinek handiago da Handina aber zeinek egiten duen. Azkenean ez da, maita biak horre ibilizat, Gerotan diagoa, gerotan txikirra inberrekoan gerotan diagoa. Bai, gerotan diagoa pasan egiten. Jak. Eta, hau, apaintzeko, ze jarriko dugu, hemen errezion? Iparrorratza jakiteko, Nondik hasi? Iparra zein markatu? Iparra beti. Igual urengo raizerako proba izin nila. Ebeio. Ba, hoi iparrorratzerako minuto bat tenia zenbet, ja. Ba, gizukuri lasterketa batzuetan derrigortzei dutela iparrorratzera diltzen. Eta nik ez dut, zetako, jendiak ez dakira diltzen. Bakarrerak egin da, horratzak iparra markatzen duela. Eta horrekin zer, horrekin jatanen libre, segi horri, ez da holat. Guk eroaten dugu, baina ez dugu erabiltzen normalean. Guk erabiltzen dugune mapa da. Azkenean da mapan bertan, bidea jarraituzkutea. Hasieran bai, jakiteko mapa, norantza orientau behar duzu, baina gero guk iparrorratza... Oso galduta ezan bagaude behintzen. Bueno, raidetan, mendian, ero segan, ero postre moduan, baina hemen daukazue, postre erraz, eta goxo bat. Probatin, behar dugu. Hau, inguna da, horrena, hasi gaten. Bai, bildur bari. Hartu, bildur bari. Ondina. Gaizka? Hartu bestela. Txikerretik hasiko gara, badespada. Mira nola geratzen dian. Eta guk banana sartu diegu, baina honi sartu aldizkio marrubiak, o kiwia, o mango pixkat bat dut badukago. Hau, ostaioan sartu eta gero gogortu iten da. Eta eramateko errazak. Home, izerriakin azkenean. Oso. Bai? Zerra. Urrengo lasterketan noiz. Oin izan duzu daue aranik, Pirineotegoa. Urrengoa nun. Ba, Pirineotan igual. Eta kaina bukaeran. Hor gabiz, bai, kaina bukaeran. Da bestela ja, irailean ja... Zema behar dituzu olakoa? Laudioko... Olakoa zema behar dituzu, nik musilu eta? Ba, nik ikusite aranen jan ginduzenak eta gitxi. Bai, azkenean, egia da, nik gertatzen lasterketa pilatean beti eramatik dut. Barreta gelak eta erdiak beti boltatzen. Eta dana sobran, gero. Erdia sobran. Zu kalkulu bat iten duzu, hemen hau jango dut, eta gero... Normalen iten dauna da, etapa bakoitzako ja zipoltxa horietan... Behar dugun janaria prestatuta. Eta hirugarren etapa nora indik aurreneko... Bueltaka, oin. Bai. Bukatu ezinik. Bueno, ba, indi jo, kinoa eta kakao turfak, bananarekin.